Downhilla txirrindularitzaren seme bihurria eta mountain bikearen anaia gaiztoa moduan irudikatu ohi da sarritan. Eta bertan parte hartzen dutenak sorotzat joak izaten dira. Baina downhillaren izaera guztiz haratago doa. Abilezia, trebetasuna eta erresistentzia eskatzen dituen kirolau benetan zirraragarria da. THA erlojupeko disiplina bat da, eta izenak esaten duen bezala, lasterketak beti aldatz beran burutzen dira. Maldan berako lasterketa hau abiada bizian egiten da, eta raiderrek ibilbidean zehar hainbeste oztopo, jauzi eta arriskurekin egiten dut. Raiderrak euren bidea bilatu behar dute ibilbidean zehar, eta batzutan erabaki egin behar zaten dute biderik laburrenaren eta bizkorren egin daiteken bidearen artean. Aldatz berako lasterketa hauek 2 eta 5 minutuko iraupen ezaten dute, eta sarritan segundu gutxi batzuetako tarteak erabakitzen duen irabazlea zein izango da. Oro har, txirrindulariak 20 segundo eta minutu bateko tartearekin ateratzen dira, eta sarritan gertatu ohi da, bidean zehar, batak bestea harrapatzea. Downhill lasterketetan, ohikoa izaten da 100 raider biltzea. Beraz, lasterketak nabarmen usatu daitezke txirrindulari batetik bestera dagoen tartearekin. Lehenengo downhill lasterketa edo aldatzberan egindako erlojupeko lasterketa Fairfax, Kalifornian burutu zen 1976ko urriaren 22an. Lasterketa honetara garabili ziren bizikletak atzean freno bakarra zuten eta pasiatzeko estatu batuetako bizikletak ziren. Lasterketa hauetan parte hartzen zuten gizasemeak ez zuten inolako babesgarririk eramaten. Eta mendian zehar dauden basopistetan zehar jaisten ziren abiada bizian lehenengoz kronometroaren azpiko probak eginez. Sasoi hartan ez zegoen inolako antolakuntza ofizialik, ez da mundu mailako erakundeen errekonozimendurik. Guztia zen, humorea, jaia eta improvisazioa aztapen haietan. Nor pentsatu orduan gaur egun den kirola izatera iritziko zela downhilla. Ez dago irudiak ikustea besterik, ohartzeko, konturatzeko, ze zaila zen 80. hamarkada hasiera haietan, bizikleta gainean jarrita, maldan berako lasterketa hauei aurre egitea. Ase zintzilikarioak, gizaseme hauenak. Baina lehendabiziko DH lasterketa ofizialak 80. hamarkadan egin ziren, estreinekoz UCI elkartearen babespean. Naiz eta 1980 urte inguruan lehenengo lasterketa ofizialak egiten hasi, downhillaren heldutasuna 1000 urteko berriarekin iritzi zela esan liteke. Denbora guzti hortan, bizikletek izan duten eraldaketa hain izan da nabarmena ze aditua ez den edonork, moto baten antz gehiago har liezaioke bizikleta batena baino. Hala ere, ez dezagun ahaztu, raiderrek bere baliapideekin soilik idatzen dutela puntako teknologia dun makina hau. Sasoi hartako txapeldunak ez dira beste modalitate batzuetan bezala oroituak. Ahaztuak izan dira. Historiak utzitako gurpiren markan ahaztuak. Baina aurrekari horien kemenagatik ez baliteke, downhilla bera sekula garatu ez izatea ikusten ari zaren dokumental honetan erakusten dugun bezala. Baina ausardiok ausardi, hauen ondorioz garatu zena, downhilleko bizikleta bera izan zen. Ama bardinaren gandik datozen arren, denbora asko igaro da anai hauen bidea bereiztu zenetik. Mendi bizikletak bere garapena izan duen arren, ezinezkoa da DH-ko bizikletek izan duten garapen eta espezializazioaren aurrean amorarik ez ematea. Atal gutxi batzuetan laburbildu daiteke jasandako eraldapen hau. Txasia da bizikletaren ernamuina eta bizkarrezurra. Txasisean datza bizikletak izango duen jokaera eta bere ahalmena raideraren flowa eraginkorra izan dadin. Gaur egun markek asko bereiztu dute merkatua, bere txasis berezien arabera, bakoitzak bere saletuak dauzka, eta markek diru zornitzen dituzte raider onenak munduko kopan euren taldeetan lasterketetan parte hartzen dutenean. Aintzina txasiak gutxi gora bera antzeraukak izaten ziren, baina espezializazioaren ondorioz, hauen eraldapena erabatekoa izan da. Hitz gutxitan esateko,
horkilak lurrarekiko duten angelua etzan eginda, pedalen altuera jaitzi eta atzeko baskulantean trapezio paralelo tolesgarriak ezarri dira, baina marka bakoitza alderatuz zeharo ezberdinak izaten jarraitzen dute. Hauen eragina pilotuengan erabatekoa da. Hauekin lehenago zailak ziren kokapenak nabarmen erraztu dira, eta jaitziera zirkuitu berriak egiten hasi ziren gero eta zailtasun maila handiagoarekin. Lehenik eta behin oso garrantzitsua da esekidura edo amortiguazioa. Lehen erabiltzen ziren bizikletek txasis irmoa zuten, eta aurreko horkila beste horren beste. Honen eraginez, zulogune eta lurzoru malkartzuetan bizikletak airean zioazen, eta kolpez kolpe eraman ezin. Berauek hitzeko lehendabizi aurreko urpilean edo horkilan esekidura edo amortiguazio mekanismoak jarri zituzten. Berauek hobetzen hasi ziren eta ondoren txasisak mugikorrak izaten hasi ziren, atzean ere esekidura ezarriz. Horrela, nabarmen igo zuten lurzoruarekiko itxasmena eta abiadura handitu egin zen, lasterketen denbora murriztuz. Ikaragarrizko abantailak sortzen zituztenez, hornigai hauen ikerkuntza eta garapena, ordurarte downhillean bereziki horretan ez ibiltzen etxeen esku geratu zen. Marka edo etxe hauek zehar aldatu zuten DH-aren ikuspegia. Kalitate, aniztasun eta hobekuntzari begira, gaur eguneko DH ulertzeko ezinbestekoa da bere sasoian markek eragin zuten zurrunbila. Balasta edo frenoa da kirol honetan hobekien dikoanak gutxien erabiltzen duena, dudarik gabe. Ez dute antzik ere, sorain urte batzuk erabilitako gomasko takotxoaiek gurpilaren jantako ertzaren kontra kea eta zarata tartean urtzen zirenak egun erabiltzen diren balastekin. Batere eraginkortasunik ez zuten apaireloietatik gaur egunera bere bizikoa da egin jauzia, eta raiderrek ere saltoa burutu ostean asko eskertu ohi dute berau. Gaur egun erabiltzen diren balasta hornigaiak 203 mm diametro dituzten diskoak eta batetik laura arteko pistoiekin konposaturiko pintzez osatzen dira. Hauek likido hidraulikoz mugitzen dira antzinako kableen ordez. Hemen ere, marka anitza aurki ditzakegu, eta hauek ere eragin nabarmena izan dute downhillaren munduaren aldaeran. DH-an interesgarriak diren arloen artean, bereziki aipatu beharrekoak dira gurpilak edo estaldurak. Hauen gandatza raiderrek lurzoruarekiko duten kontrolaren boterea. Hainbat marka, klase eta tipo aurki ditzakegu aldagai honetan. Marrazkiaren ezberdintasun eta tako osatzeako erabilitako lehengaien artean oso zabala da aukeratzeko tartea. Badira marka batzuk bereziki modalitate honetarako gurpil berezia landu dituztenak. Euren esanaren arabera, kirol honetan adituak diren jendeaz baliatuz aurreikusi eta moldatu zituzten gurpilo. Osagai desberdinak erabiliz, komponente anitzeko gurpil hauek DH espezifik leloa eraman ohitu. Nahikoa da arerio guztiek lehorrerako gurpilak hautatzea eta norberak guztikoak edo alderantziz lasterketak galdu edo alde nabarmenarekin bukatzeko. Naiz eta azken belaunaldiko mountain bikea DH-aren bidea jarraitzen hasi den, ohikoa da downhilleko bizikletan motorren antzerakoak diren gurpil ardatzak ikustea. Mountain bikean tximeletadun ardatzak ikusi ohi diren arren. Gurpilaren eginkizuna, raiderrak bizikleta nahi duen bidean mantentzea da. Aski izaten da ezetasun mailaren aldakuntza txikiena, gurpilak bere eginkizuna bete ez dezan. Hortan datza, azterketa horretik sentitzen den egonezin maila gurpilaren hautaketari dagokiona. Uztailaren neurriak ere jasan izan du egokitzapen txikiren bat, naiz eta diametro orokorra berdintzua mantendu izan, bai zabalera eta bai sendotasuna handitu egin dira nabarmenki. Orokorrean erabiltzen diren gurpilen neurriak 2,5 atzbete zabal eta 26 atzbete diametrokoak izaten dira. Bigarren mila urteko honetan, kaletuen festa izaten zen ura, kirol arrakastatu bihurtu da. Bironen erakusle, lehen mailako edo puntako pilotuek sortzen duten miresmena ikuslegoaren artean. Hauek ez dute izaten improvisaziorako tarterik. Dena aurrez ikusia eta neurtua izaten da. Horren erakusle da, txirrinduaren gainean, raiderrek
markatzen dituzten denborak eta egiten dituzten abileziak. Zaletasun horixe da Euskal Herriko zirkuitoetan barrena aurkitu dezakeguna. Bertoko mendi malkarretan behera, zailduak dira egun hainbat txirrindulari eta beste horren beste bidean datozena. Bizitza baina abian bezke behar dut. Para relajarte, txarto ganau edo urduri edo hartu bizikleta mendira jun eta ya está. Adrenalina, pasarlo bien, todo pasarlo bien con los colegas y con todo y eso. Pues para mí adrenalina sobre todo y nada, soltarte. Un desahogo, pues un ocio que al final, pues si te gusta, lo necesitas para vivir casi. Andar en la bici pues, te da ánimos, te quita todo, si estás pensando que tienes algún problema o algo, andas en bici y te quita todos los pensamientos malos. Una sensación de libertad andar con la bici ahí. Da, bizitasuna, ez? Postasuna, mendira joatea, menditik botatea, naturarekin kontaktua egitie eta relajazio eharra hartuten duzu azken finean, hori da. Eta disfrutaten zu piloak. We're gonna take it back. We're gonna take it back. We're gonna take it back. This despotic commotion breeds the rise of the ocean. We're beginning to choke in the wake of the boat set sail. Crashing with my cracked cranium in my hands, I gaze down to earth to dredge up escape plans. It feels like the morning air is floating ice bits out of my face. But this is a day that we have to stand tall and embrace. And then we're gonna lose control, lose control. Silence out the yes. And we're gonna lose control, lose control. Haunted by your breath. And then we're gonna lose control, lose control. And then we're gonna set our limits. We're gonna lose control, lose control. Yeah, time ain't big. We're gonna take it back. Yeah. We're gonna take it back. And we're gonna lose control, lose control. Silence out the yes. And we're gonna lose control, lose control. Haunted by your breath. And we're gonna lose control, lose control. And we're gonna set our limits. We're gonna lose control, lose control. We're gonna take it back. Yeah, yeah. Take it back. We're gonna take it back. We're gonna take it back. And then we're gonna lose control, lose control. Time is up the yes. And then we're gonna lose control, lose control. Haunted by your presence. And then we're gonna lose control, lose control. And then we're gonna set our limits. We're gonna lose control, lose control. Yeah, time ain't big. Esto sí sale.
pues tenemos de sobra. Pasa que bueno, luego al final esto es más la voluntad que otra cosa, y el hecho de que pues la gente tenga ganas de ayudar y pues tirarte un fin de semana haciendo un circuito entero para luego poder bajar, pero circuitos probablemente tendremos de lo mejorcito que hay por aquí. Downhilla espreski hortarako diseinatu eta eginiko zirkuituetan burutzen den kirola izanik, derrigorrezkoa da zirkuituak egotea. Baina zirkuituak ez dira mendian perretxikoak modura irtetzen, landu egin behar dira. Lantze horrek suposatzen du mendiaren ezagupidea, bai lurren jabegoarekin oztoporik ez izateko, eta bai zirkuitua bera zilegia eta erakargarria izan dadin. Askotan aurkitzen baitira, trabak eta kontrairitziak jendeak ongi ulertzen ez duen kirol honen gainean. Lan gogorra izan ohi da, mendian zehar, malda desberdinak ezagutu eta euren arteko loturak diseinatuz, ezerezetik zirkuitua sortzea. Baina ere eta gogorragoa izaten da, lanabesak eskuan hartu eta inoren erreparorik gabeko lanordu amaigabeak musutruk sufritzea. Bai, azkenin norberan gure kabuz baiten dugu zirkuituak eta txurrakin, danak juntetan gara talde bat, eta hori, eta oso gogorra eten da, eta egiten dugu guri guztetan jakuleko, eta gero aparte hori. Jente apetxetan da mendire dola, eta abituz lako jaitxera, no seke, ez da hori bakarrik da itea, eta ordu sartxea, eta hori da. Baina, zaletuentzako hau ez da sufrimendua. Lan eskerga honen aurrean, ondoren dagoen sariaren desiatan, asko dira, bere asteburuko orduak lan bolondrez honetan inbertitzen dituztenak. Eta ez dago inbertsio handiagorik, norberaren biziposaren Downhilla baino. Y si un día me siento transformado y decido reorientar la dirección. Bueno, pues a través de un amigo de Iker Barandalla, de Azonabay, hace ya 18 años, pues empecé poco a poco a soltar los frenos por ahí y hasta entonces. BH, BMX bateaz, eta horrela hasi nintzen, ea zoroki egiten ez, etxe aurretik, saltoak tabla batekin eta caja bat azpien ipinit eta horrela hasi nintzen. Nacido en Venezuela, he venido aquí a Euskadi hace 5 años y pues un día fui a una carrera de exhibición de descenso y me moló tanto que me metí un poco en el rollo, en el mundillo del DH. Tengo mogollón de amigos, me conoce mogollón de peña por todo Euskadi. 23 urte dauzkat, eta baina urte asko daramatza descenso munduan. 13-14 urtekin hasi nintzen herrian, bajada bat prestatu genuen da horri biltzen ginen lagunen artean, baina gero laguna usten joan dira eta orain karreretan biltzen naiz lagunekin. Hemen ditut lagun berriak. Pues empecé viendo a unos amigos que eran mayor que yo y me empezó a gustar la curiosidad y empecé, bueno, ahorré un poco para comprar una bici y empecé a ir con ellos. Lagun bat ezautu nun Mikel, eta berakin hasi nintzen, eta gero Martxelekin gehien bat, zetik Martxel zonik klasean eta egotin gehien beti onbogoztin batetea, eta Aukiten lagun bez, montetan zagoela bizikletan holan menditik eta perape jaitxierak edo, papea zuten zauen karrera batxutan, da anime oste probetea eta gero zirkuito txubetin ginu gure etxe albun da holan, da jaitxierak astiro egiten, da gero eta maia gehiago, da azkenean. Bueno, empezando con los amiguillos cuando tenía 8 años y así, en el monte, y cada vez andando más, con mi padre y mi primo también, y al final con los colegas, pues hasta ahora. Y empecé a hacer descenso así un poquillo con una bici antigua
y empecé a ir con gente de aquí que ya empezaba a controlar un poco más. Nahiko berria naiz hemen, aitak izautzen zuen bere lagun bat, gaztetako lagun bat, eta gaztetako lagun horrek seme batzun, bizikletan ibiltzen, Lander, eta behin xantzian, jongo aldea ibiltzea ero nire ideikan, eta beti da nire gustatzen zitzaian bizikletan, enun ideikan eta ezer, eta jongo ginen, eta gustatu, eta hola así, eta... Siempre a mí ya le han gustado las bicis, y una vez vio en el periódico que iba a haber Open de España en Galdakao, decidió llevarme, y a partir de ahí ya me encantó. Empecé ya a construir mis saltillos en casa, y ahí suave con una Decathlon, dándole todo. Ni munduetan hasi nintzen, gaztetxo nintzanean oporreta junda gurasoakin Andorra, eta han bai parkez dago, eta han probatu pixka bizikleta eta hori, eta gustatu mundu hau, pixkanaka hone etorri, biziklete behiratzen hasi, erosi, eta azkenean gaur arte. Pues saltando bordillos ahí en el barrio, pues viendo vídeos de bicis y eso. Pues así empezamos, ya no me acuerdo. Oraindik hau da, deporte minoritario bat, ez? Azkenean dana da futbola, saskibaloia eta hori ez, baina, bueno, apurka. Tiene mucho riesgo, es realmente extremo, mucho nivel en Euskadi, tenemos grandes corredores. Jendea ikusten duenean kanpotikan, ikusten ditu lau ero hortikan salto egiten, eta Jesus kristondako hostiak ematen, eta hori jendea ez da asko gustatzen, gauza da ez dutera probatu inoiz zer den. Eta koste tentzaile harrapatzia zer den. Baldimak izu asko gustatzen da. Hori prejuizio da aurreiritzi hori gentiana, lau sororen kirola ala edo pixkat. Ez, azkenean jendeako usteu ez, guri askotan esate dute, jesti arresa da, zuek egite zuten ez data meritoikan, hori jetxi bakarria da, hori ez dara hola, guk gestia ez dala inerresa, zirkuitok ez diala malda batetik bera gesta bakarri, bere zailtasunak gala, teknika, eta hortaz aparte fizikoki bai forte hon gara, aguantatzeko hor, ez, eta azkenean entrenatu behar da hola, eta ez dala beste kirola bezala da azkenean. A mí me parece que es un deporte de los más completos que hay, tanto físicamente como mentalmente. Y no me parece que es de locos, porque si eres de locos no tienes nada que hacer en este deporte. Tienes que tener la cabeza muy bien amueblada para que te vaya bien este deporte. No sé, la gente se piensa que estamos locos, pero en realidad somos gente normal, que sabe lo que hace y entrenamos para ello y no es que estamos locos. Descensoari buruz hitz egiten, esango nuke oso kirol polita dela, disfrutatzen paisaje asko, leku asko ezagutzen dituzulako, asko laguntzen du ere bai, buruari buelta emateko modu, ez da erresa. Descensoak asko ez da esaten duten bezala lau ero bizitzetan jaisten, asko behar da fizikoa, teknika eta lekuetan egotea ere bai. En teoría la siguiente era Legutiano.